etorri zareten guztiak. Bueno, orduan, horrela ondo. Hasiko gira kokatzen pixka bat hizkuntza hau nongoa den eta mapa honek Erta Amerika erakusten du. Mapan bi karlatu ikusten dira, bat urdina eta bestea gorria. Orduan, karlatu urdina Hondurasen dago, Hondurasen mendebaldean edo Tegucigalpa hiriburutik mendebaldera, eta bestea El Salvadorren dago. Karlatu hauek biek erakustun dute non hitz egiten zen lenka hizkuntza. Baina hala ere, pixka bat etxia da, baina ez dira hizkuntza bera, bi hizkuntza dira, baina biak lenka deitzen dira. Orduan, bi hizkuntza daude lenka izenekoak. Elkarro lertzeko nola ez dute beste izenik, Hondurasko lenka eta El Salvadorko lenka deitzen ditut. Bi hizkuntza hauek hilak daude. Azken hiztunak 20. mendean, mendearen erdialdean edo hil ziren. Beraz, gaurko hiztunen kopurua 0 da. Gero gehiago etzen dugu honetaz, baina beste detailetxo pare bat, gramatikaren aldetik, lenkaren egitura gehiago da euskararen antzekoa, gaztelaniaren antzekoa baino. Hizkuntzalariok erabiltzen dugu SOV terminoa, honek esan nahi du inglesez subject, object, verb, adierazteko hizkuntza mota hau tipikoki aditza bukaeran jartzen duna. Euskara horreko bata eta bi lenkak horrekoak dira baita ere. Eta gero eman ditut amaitzeko oraingoz bat, bi eta hiru. Zenbakiak nola esaten diren. Orduan, bi eta hiru zenbakiak berdin esaten dira El Salvadorko lenkan eta Hondurasko lenkan. Bi da P eta hiru da laua edo laua. Eta bat berriz, desberdina da, era bat, Hondurasko lenkan eta esaten da, eta El Salvadorko lenkan biz. Orduan ikusten da, eta gara zuen ikusik. Orduan, hau hemen esango den bide batez ezazteko, jakin nahi baduzue gehiago lenkari buruz, hemen badituzue esteka batzuk, lehenengoa da nire webgune bat tushik.org eta harakoaten bazerate errekurtso asko arkituko dituzue bi lenkei buruz,